Bueno, eskerrik asko gaur Santelmora hurbiltzeagaitik, erdi oporretako egun arraro batean. Dakizuen legez, orain dela gutxi zabaldu dugu atzokoak gaur herri musikaren artisauak erakusketa, eta gaurko solasaldi hau erakusketa horren programaren baitan kokatzen da. Eta, apuret helburua zan, goiko erakusketan artisauek eta prozesuek, materialek pisu handia daukate, eta ideia zan mai inguru honen bitartez musika sorkuntzatik hausnarketa bat egitea, berrikuntza eta arlo teknikorien inguruan, apur bat sorkuntzako ikuspegitik, eta gainera baita artisauekiko lotura nabarmena duten gure gonbidatu hauekin, ez? Gurekin ditugu Ibon Koteron, Arkaitz Martínez San Vicente eta Juan Mari Beltrán, guztiok ondo ezagutzen dituzue. Apur bat hirukotenen hautaketa apur bat dator eurek garatutako musika proiektuetatik eta euren ibilbideak eta dauzelako bebai oso lotuta tresnen garapen horretara eta burutu dituzten egitasmo asko oso estu dauzelako lotuta tradizioaren bizi berritze horrekin, ez? Tresnen eraldaketa, aukerak zabaltzea, Juan Mariren kasuan artisaua ere bazara, ez? Marka propioa duzu, tresna asko egindakoa, txalapartaren kasuan, ez, Arkaitz, zu esarete zuen tresnak egiten dituzuenak, ez? Eta, Ibonen kasuan, albokaren garapenean, lan edo, ez, elkarlan asko egindakoa artisauekin, batez ere osesekin, eta, ikusten gendun zala hirukote oso interesgarria, eta batez ere hori, txalaparta eta alboka izango dira apur bat gaurko bidaia honen ardatzak edo, baina, beste tresna batzuetako adibideak edo nadalakora salto egiteko inolako beldurrik ez euki eta, modu ireki baten planteatzen dugu hori baita. Eta, zer baino lehen, hasiko gara zuzen. Aipatu bukaeran galderak eta egiteko aukera egongo dela, hori bai eskatuko dizugu mesedez, eskualtza eta mikroa eskatzeko, streamingez botatzen ari gara, gaurko solasaldi hau eta bestela etxetik jarraitzen da bienak, ez dugu galdera entzuten eta egoera apur eta raroa sortzen dira. Da, azteko, lehen gaia edo planteatzen nizuena zan apur bat transmisio kateena, tradizioa jasotze hori, apur bat atzera begira, azken baten aurrera egiteko beti, errelebo horretan, kate begi bat gehiago garelako, baina atzetik bat horrelako ebai ekarria, ez? Eta, belaunaldi ezberdinetako azarete, hori begia da. Zubio nahiko antzekoak, baina Juan Mari zu justo aurreko etapan edo kokatzen zara. Bakoitzak izan dituzu zuen ereduak, zuen egoerak, zuen transmisio momentuak, eta apur bat arlo horretako ideia batzuk edo azaltzea eskatuko nizkizuek. Zela izan den zuen astapenetako jasotze hori, ez? Hemen justo irudian jarri dute zelan da, Zuazna Bartarren hiru belaunaldiak, ez, bata bestearen atzean, ez? Eta, azteko ez dakit argazki mitiko hau, ez, Zubietako jaietako argazki hau ia, ez, irreala ematen duena, ez? Bilduma bat da, bilduma hortako bat. Egun hortan gehiago batea zian. Eta, igual, hau da, hirukote hau zure kasuan, Juan Mari iruditzen eta berezik interesgarria, ez? Aralarko San Miguelen agertzen zaretelako, ez? Bai txalapartari zar bikotea, eta bai, ez? Transmisio kate horretan, justo, ez? Modernoen artean lehenengoak izan zineten bi bikote, ez? Gainera, egun hartan, hemen ez da inor egongo egon zena. Paulaza, han ez zinen, egun hortan.
simbologiaz betetako alboka jarri ziren transmisioaren, gurutze bat eginez, orduan zarrak hasi ziren, haiek bukatzen bestea, hasi bukatzeakoan bestea, eta olako bueltan nahitu ginen goizartan eguraldi euritsu eta itxia, baina egun potente izan zen. Orduerako ja baseundeten ja arituak beraiekin, ikasten, euren ezagutza jasotzen, ze urtetatik gutxi gora bera? Hau 78 da, jartzen du, bai, Isabelekin, harrek esaten zuen ez, 79 eta Isabel, imposible. 79 ni soldauzkan. Eta gaina urtarrilan nintzen. Nahi eta nahi ez, 78, ez dago beste aukerarik. Baina bera, ez, 79, niko horren beste urte ditun, eta ez, 78koa da, bai. Ordurako ja martxan zegoen Lasarten, Zuaznabarren etxean baino, Santa Barbara elkartzen ginen, Saustatik bertan aldapa hartan zegoen elkartean, eta han elkartzen ginen txalaparta jotzea, eta beraiek ere ara etortzen ziren, eta hor juntatzen ginen. Eta Santa Barbara elkarteak antolatu zuen topaketa hori, eta omenaldi hori Miguel eta Pello Zuaznabar anaiei. Horre hasi berriak izango zineten, ez? Argazki hau egin zen momentuan edo gutxi gora bera zenba denbora ongo zineten ordurako ikasketan edo... Mugimendu hau, 79 jago elkartzen ginen, Eta, nik uste, honen hasiera guretzat izan zen Oteizak sortu zuen Nueva Escuela Vasca de Arte, han, margolario pintoreak edo eskultura eta ez dokameiru, zen beste talde bat, antzerkia bestea, eta folklore aldetik eta ordezkaritza argiak hartu zuen. Juan Antonio Urbeltze gure zuzendari eta gidari zela, eta ordukoa da, ez dokamairun, Jose Anton eta Jesus, bianaiak, eta han juntatzen ginen denok, gero Vicente anaia eta bi hauekin juntatzen ginen jaz usurbilen astero, arategia zeukaten, eta arategiko barruko biltegi hartan elkartzen ginen astero, eta ana hitzen ginen bibikoteak, baina bestelako proiektuan orduan janik txistua ere eramaten nuen, eta ez genuen bakarrik txalaparta jotzen, bestelako zakere hitzekin dituen, baina, hitz egiten, eta besteak. Galdera bat horren inguruan, teknikoki apur bat ezagit, ogola, egurra, horren inguruko ezagutza oso simplea zan, edo zeukan bere koska, zer jaso zenute zentzu horretan, egur motak... Gu hasi ginen, beraiek zer daukate, gu antzekoa. Hola hasi ginen, beraiek nolako makilak, gu antzekoak. Eta beraiek ze hol neurria ere, gu antzekoa, hola hasi ginen. Gertatu zen, bere hala izan zen, eta argazki hauetan badaude 2-3 olau oletako txalapartak. Otarroiek ez duten balio. Gainera, otarrak ez dira oso gokiak txalapartarako. Bota atzea, argazki honetan agertzen da datu bat importantea. Ikusten dezute niretzat ezkerrekoa, alkandora txuria eta eskua hola daukala. Badakizute hori norden, badakigu, baina zertan ari dan? Eusten. Eusten hola, bestela eroriko zela.
soka batekin eusten nahi da. Ez da praktikoa. Estetikoa bai, ez? Bueno, eta hortan nahi da. Bestela juten zan, hola. Gero, hola hobeto eustekota, aurreneko soporteak euskarrik, holakoak izaten ziren, hanka bat, eta hemen daudenak, larruzko zintak, lodiak, eta larruzko zinta lodi horiek funtzionatzen zuten, baina jotzerakoan dantzan hasten zen hola. Eta igual jotzen zenun nahi ez zenuena. Zeta harrapatzen balima zenun hola airean, aurreatu egiten zen golpe hori. Eta hortik gero pasatzea bestelako materialak erabiltzea. Baina gu hola hasi ginen, eta hemen gertatu zena izan zen, aldaketa handiena. Pello eta Miguel Zuaznabarrek zenbat ordu sartuko zituzten urtean jotzen. Urtean. 6. Dozen erdi. Ordu urtean. Bixente eta Bilok egunero jotzen genuen. Astean 7 egun. Haiek ikasitakoarekin, gero eta gehiago, eta gero eta beharra handiago, eta gero eta aukera gehiago, baina handik abiatuta. Baina eske, nik uste marabila bat egiten zutela hauek, zeinen ederki egiten zuten berea, ez? Baina hola angorduko zuten, eta urrengo urtean berriz hartuko zuten. Eta hainbat oletako soluzio horretara saltoa oso naturala izan zen. Beira, 78 eta bera jokor daude, gurekin. Ez da ezer pasatzen. Ez dakit nun gehatu dan elkarrizketa hori Hernanin, bigarren txalaparta festa edo Pello eta Ramonekin, eta alek esaten zuen, adibidea jartzen zuen, akordibiak ere, soinuak ere izaten dira, fila bateko, edo bi filetakoak, 3 filetakoak, edo txalaparten igual. Horako erantzuna ematen du, egu galdetzerakoan, ez? Zer duten zeizuta? Bueno, pues, keio. Ya está. Zure kasuan Arkaitz, imaginatzen doia, ez? Generazio edo belaunaldi salto bat, nabarmen bat dagoela, eta zuia jaro zendula martxan jarri ziren antolatutako ekimenetan, hor Juan Mari ez dakite bere ikaslea izan zinen. Bai, 25 urteko salto bat, 81an hasi nintzen ni, Juan Marirekin, eta, esan beharra dago, nik txalaparta deskubritu, Osesen bitartez deskubritu nora, Oses eta Maria. Hoi izango zen, 80. urtea edo, nire aita garai hortan energiekin da ibiltzen zen barilla batzukin, eta omen zegoen Araban basarri bat, nun energia berezia, eta ni ez da nola komentzitu nindun, area juteko berarekin egun pasa, o asteburu pasa. Eta iritsi ginenean basarri hartara, antzeuden Oses eta Maria. Ez genitxun ezauten, nik txalapartare ezagutu, baina ez, hola. Eta netzat izan zen, haik ezagutzia, hola, hau da nik nahi detena. Ez da izertan abilen, bueno, bai, gitarra elektrikoa jotzen un talde punki bat ia, baina esan hau da nik nahi detena, ez da. Eta bueltatu etxea, eta orduan gure lagun bat Mila, orduan udaletxean zegoen lanean, eta haren bitartez, esan Juan Mari, eta urren urtean matrikulatzeko, eta zea, eta, bueno, egia esan barra dago, nila iritsi nintzela, txalaparta, eskola batetara, ez nintzen aritu ezer asmatu beharrian, ez da, iritsi, eta lehenengo maila, bigarren maila, hirugarren maila, taldea, eta nik guatzen izena da, alako gogoa eta konexio hori sentitu nun, bai eskatu nion Juan Mariri, posible nun, beste maila, Xabi Milibia eta Sergio, eta juten zian taldera, entzule bezala jutea, ez da, molestatu gabe, baina bintzat. Eta pixka bat, aprobetxatzen nun, bi klase horietara
Orduan, nire horitzapena hori da, ez da, eta Juan Mari, ni Juan Mari ere ez nuen ezagutzen, orduan izan zen eretzat, baina irakasle bezala, eta Juan Marik han aportatzen zuen hori, etzan bakarrik txalapartarekiko, ez da, niretzat zen ezagutza orokor horren, transmisio horrena. Garai hartan ere txalaparta festak, nolabait, kursoan zeharreko mugarri importante bat izaten zen, zeren urtean zehar prestatu beharra zegoen materiala. Eta orduan, sorkuntza prozesu horretan ze prestatuko dugu aurten, ez da? Eta nik hori ditzen ditut zera haiek, etzela bakarrik fin de kursoako erakustaldi bat, ez. Ara etortzen zen jendea Euskal Herri guztitik, nun maila baten beharra zegoen, eta nun orduan horre batzan nolabaiteko ardura, presioa, baina era berean, konplizidadea eta esatea, ostea, importantia da egitera goazena, ez? Orduan, nik usten dut pixka bat kontestu hortan ikasten hasi ginenok orduan, pixka bat ardura horrekin jokatu gendula, ez da, garai hartan. Eta, niretzat oso importante izan zen ez bakarrik txalaparta deskubritza, baizik eta konexio horren ondorio, nik esango nuke nire bizitza egiteko zea izan zela, ez da. Hasieran bakarrik bizi nun, txalaparta jotzeko edo disfrutatzeko modu bezala. Eta oraindik goatzen naiz, gero klasea berandu bukatzen genuen, da Juan Marik kotxez ematen induen añorga txikiaino, autobusik eta oraindik goatzen naiz momentua Juan Marik esan zitean, pixkat, hola ja, martxa hartu eta igual klase batzuk emateko hasiko zinateke da. Netzatua izan zen, deskubri, esatea, nola da, ni txalaparta klaseak emateko. Orduan, eta nioain askotan gazteekin eta oten ezenean, ze importantia dan ikustaraztea, badaudela beste modu batzuk, beste gabe, garai hortan igual ez ditzulako. Agian etorriko zaizu ez da, baina planteamendu hori nun transmisiorako ere balio dezakezun, ez da, eta transmisio horretarako, ez da. Eta nik pixkat hola goratzen, eta pixkat hortik abiatutako, orduan, gero hiru maila, gero taldea, eta taldearen eragina oso interesgarria zen, ez da, aportatzen ziren gauzak, eta bakoitzak ekartzen zuen, eta pixkat hau, eta dantzarekin uztartua, material ezberdinak, pixkat jolas guzti hortatik sortutako, nire bidea bintzat hor klabe ikusten dut, ez da, momentura. Eredu apur bat kontrajarriak eta aldi berean, ez? Bata bestearen ondorio, ez? 93 izango zen, zuek presentatu zen dutela talde handila. Bai, da. Kriston kontzertua. Tekladua, bateria, gitarra elektrikoa, bi txalaparta. Bai. Kontzeptua bere zen txalaparta maitasuna da. Den poliamor eta kontu guztietan. Eta esaten genuen, txalaparta bikotea behar aldu beti bikote berdina, ez da, ezin altzea junda beste batekin jota, gero beste, eta denak ondo modelatu, ez da, eta pixka kontzeptu horrenpean, estilo ezberdinak, eta Juan Marik esan duna, hola izan zen. Iaia biteri bera etorri zen. Bai. Apura salto eginez beste entresa batera, Ibon, ez dakit egia esan, Juan Mari da gurbilago, gero ni. Hau apurat ipini dotor... Hain barriro ere Juan Mari da, eta gero ja... Hori da. Ez apurat, atzereki joan naz igual, baina ezin izan dut tentazioa utzi argazki ederra jartzeko, apur bat 20. mende hasierako irudi moduan, eta hoia gertuago daukagu, 1970 galdaka horria bai ikusten da, albokari ereduzarreko Leon Bilbao uste doa aurrean, okerrez banago, eta hori da Marianito, kopi, trajearekin. Bitori horrek arreta dituzten trajearekin joatea, eta gainera gauza bat, hautatutako, erabaki badala emoten deu, Eba zeuden txalaparteria bai trajeagaz agertzen zirenak. Traje horrek importantea da, kasortan data jakiteko. Nik lehen esan dut 79 ezingo zela izan San Miguelen ateatakoa. Hemen Marianok esaten zuen, hau 79an zela. Eta kopik esan zian ez. Nik nire bizitza osoan traje bakarra izan dut, ezkontze eguneko trajea.
Eta 70ean ezkondu nintzen. Eta bestea Goikotxea. Hori hilda hoen dela gutxi. Betaurreko duna Goikotxea. Nestor. Nestor. Egia esan... Eta beraiekin Primiero, Starbe Panderoarekin. Gero, hor badago, urrengo irudira, badago salto nahiko nabarmen bat, handi bat, 80. hamarkadako irudirik eta ez dute aurkitu. Eta urrengo aia da, hemengo kuadrilla ezagunagoa da. Ego ziren argazkiak igual ilurretako trikitilari egunean, hor egongo ziren asko, igual. Batez ere Txilibrin eta Leon. Eta bai, eta bueno, eta Kepa Perez Urraza, Keparen lehengusua eta koñatua. Zuzela bizi izan zen duen, Ibon, zure lehenengo jasotze hori, ze kontestutan gertatu zen, noren bitartez, maizu zarrekin egoteko aukera izan zen duen? Bueno, a ver, lehenko kontaktua izan zen Maurizia Leon eta Fasioren diskoa. Ni garai hartan bizi nintzen, alde zarrean sombrereria kalean, eta hor Maionako eskailerak igota hor egoten zan, ez dakit, libreria distribuidora, baratzaile bat zan, ez dakit zer, eta hor baiko zan gauza miragarriak, beste inontoko, eta han zegoen, oso leku txikia, eta hor zegoen diskoa, pun! Eta hori izan zan. Eta komentatu genduen aurrekoan, disko horregaz, astiro ipini eta harri entzuten eta zen gauzak. Orduen, diskoa izan da, nire lagunak, betiko lagunek, 16 urte, zenbat izan ez, legeiago, 87an izan zen hori. Osea, ia justu 20 urte beteta. Osea, klaro, ni jaio nintzen zuen txalaparta, aralargo txalaparta kontzertu hori edo... Hori baina urte bat lehenago. Orden, 20 urteaz, oparitu ostien alboka bat. Albokak Leonenak edo, izaten ziren ez dakit orduen, 6.000 pesta edo. Honek, diruik ez, eta orduen, Leonena erosi beharrean Casa Toñan, han postak etxearen bueltan, apurtxu bat merkeagoa izango zen, hor fotogarain zegoen bide barrietan edo, eta han, igual, esposizionerako, baina ezan musika denda bat, eukien beste bat Leonena bai, Leon Artaberena, ez Leon Bilbaorena. Hori, hau ez de Leon, ziklaro, baina, eta hori, ostia, pleistozenokoa zirudien. Joteko, arnasa iguelta emoteko, kompresore bat behar zen duen. Lortu neban, sekulako sufrimenduagaz, baina, orduen, bueno, geroztik ez dut arazorik izan inun putze egiteko. Eta ja, gero, Santa Sicili egun batean joan ginen Leonen baserrera. Aita, anaiaren lagun batzuk eta, ez dakit, lau edo bost, albokak erosten. Anaiaren zat eta biontzat. Hasiak ginen ikasten, hori, Leon Artaberen albokarreaz, Bilbon egoen txistu, alboka eta pandereta akademian. Hori Bonik eta Boni Fernandezek sortu ban, bere garaian Txilibrien izan behar zan baizu, baina justu garai hartan joan zan Ameriketara, bale, zora etarekin edo ez dakit, eta orduen ipini izan Jon García, Juan Alfonso, uste dut, zara, benetako izena. Juan Alfonso, uste, Jon, bale, eta orduen han ikasten ginen. Ginen ikasten, nahiko autodidaktak ziren klaseak. Osea, bera zegoen hor, eta ondo egiten duzu, baina nola baita asmatu hartzen duen zuk zerekin, ez? Bueno, bai, egiten daztean, zigitsuarekin putz egin, eta hori. Etzan erabilten xaboia, zarrek erabilten ebrien xaboia, uretan. Zergatik, horrela ez zuten ezer azaldu behar, albokari futuribleak, azten maldi bazan egiten, eta jente asko egiten duena. Mantendu presioa. Fale, putz egin. Eta orduen hartzen duzunean sudurretik, hartzen maldi baduzu emengoa bebai, orduen ez da komodurik. Gai izan behar zara. Sudurretik hartu eta aumengo presioa mantentzeko hori egiteko gai ez bazara, adio salboka. Orduen, baina azaldu beharrean, xaboia hori pini. Orduen,
Hori egiten zuten lehenko aldiz, eta etzen duten errepikatu, ze normala danez hori da kondizionamiento operante, Skinner, eta honek aplikatzuten zuten, naiz eta ez jakin teoria, baina oso azkarrak orduen, xapoirik gabe egiten gendu, baina tira, alderantziz pentsatuta, pentsatzen, bueno, orduen, hartzen dozunean, ustu egin behar dozu, amen dozuna, eta orduen, eta da alderantziz. Osea, hartzen dozunean, hartu behar dozu eta hemen dagoena ataratzen da beste sistema batetik. Orden, inok ez azaltzen dana ikasten genuen trakeski, eta azkenean gero praktikaz gorputzak ikasten dugu. Eta orden, heldu ginen ara Santa Cecilia egun batean, eta haus, eta pasadizu hau da izugarria. Eltzen gara, jaisten gara kotxetik, eta handago, baserritar bat, hor, eta aitak eta el caserío de León, eta nik pentsatzen, León bera da, baina pentsatzen, nik azten pentsatzen. El caserío, zer galdetu duzu? Erantzuna horri, ez ba, no, leo soy yo, no, zu galdetu zuen, zein da baserria? El caserío Eta orduen, ara heldu ginen, eta ja atean, bueltamon, ¿qué queréis? Beraz, hori nolakoak diren, ez? Hori da pertinentzia, ez? Hizkuntzaren filosofian hori, zer galdetu duzu, hori izan pertinente. Edo zelan da Yo Robot pelikulan, ez? Mis respuestas son limitadas, haz las preguntas correctas. Pues, orduen, hori oso zehatza. Hori guztetan jandiri, niri ere guztetan zehaztasuna. Eta orduen hori izan zen lehenengo kontaktua. Eta gero ja... Claro, gero, ez hoben bakarrik Leonen diskoa, eguan gero, Juan Marik egindakoa, ez bakarrik, Juan Marik egindakoa batez ere Euskal Herriko soinu tesnak, gero bere grabazioak eta hor ikusteko, bestu, ez Leonenak gauzak bakarrik, baizik eta Juan Marik jodeoa gau, ez da zer, Marta Kotxok jodeo, azala diskoa, eta horre repertorioa hori behel, eta bero, pues bueno, bestalako adaptazioak egin, baina horrek ziren referentziak. Leon, Txilibrinen diskoan askoz berandu dago, zinta topatu neban. Diskoa askoz berandu dago, arte ez dut dut. Zintan bai, Txilibrin ja zailagoa da. Anarkikoagoa da, joten eta... Leonegaz ikasi alduzu aportxu bat modu desdiplikatuan diskotik. Diskok bat ziren, baina batzuk ezken ezagutzen hor ziudela García Matosek grabatutakoak. Claro, hori beranduago. Baina publikatua ziren 57. Bai. Baina... Eta gero bazegoen bebai Marianoren diskoa, lortu neban anaiaren lagun batek baioken etxean, eta mostan, askoz beranduago, eta barruan beste disko bat zegoen. Eta hor gelditu da, ez dut lortu. Katabazien bat deuket, baina... Bueno, eta orduen, hori, Juan Mari gendun, eta ez bakarrik albokare grabazioak, baizik eta Euskal Herriko soinu tesnak. Orduen, hor zegoen dana. Zer zantxala parta, zer zanto bera, zer dan musur gitarra edo trompa, txumpriñua, eta hor gelditu ginen, nolabait maite minduta Euskal folkloreko soinu tesnez, eta ulertzen hasi ginen zerbait. Ordura arte, apurtxo bat, bueno, eta ni orduen hasi nintzen, albokaren ondoren, txalaparte apurtxo bat, apurtxo bat, cubrir el expediente. Eta gaita dultzainarekin, eta hor horrekin jarraitu dut asko. Eta hori izan zen, gero ja joan ginen beste behin, beste alboka batzuk erostera beste batzuentzako, eta este ya toca algo y tal. Edo izan zen lehenengo egunean. Igual lehenengo eguna, este ya toca algo y tal. Handirik joten eban honela, eta, bueno, alan dabe, bueno, todavía le falta, pero bien. Gero, ja horrengoan, ja ikasi neban, berak bezala, aldez aurretik beharko duzun nota prestatzen. Leon bera nahiko optimista esan, gazten ekarpenaren inguruan, ez? Osa, zuken nonbait jaso duzu, berak esaten zegoela, etorkizuneko albokariak hobeak izango dira. Hori oso, horretaz egon pentsatzen gaur onaten entorrela, hori da.
Leonei binoiz galdetu dutxi, nik uste neban galdetuko zala, bainez, gazteak datoz eta. Eta nolakoak izango direz gazteak eta, zuek baino, obeak izango direz, zer iztik izango. Nik ez dakit alan dabe Leon baino oberik edo, igual egongo dan baten bat, baina asko ez, Osea, eta batez, euken zen erritmikoa, eta pasa bat, metronoma bat irudi. Osea, intzun behar dituzu bere YouTubeak 4 aldiz astiroago topatzeko desajusteak. Da pasa bat, izugarria. Eta harmonikoki ere oso razionala, noiz erabilten dituena, osea, oso razionala. Txilibrinek askoz gehiagotan erabilte ban, ez mi eta farekin beste nota bat entzun behar da, bordoi bat. Eta Txilibrinek gehiagotan erabilten zuen zi, tata. Nik inoiz Leonen etxean, Txilibrinerak egon da gero, Txilibrinerak egon gara oso gustura. Handik bilten zen Bilbon poteatzen, etxetxua lakasiare alboan, eta ibilten malzinan hortik, eta albokak, eta etxera etorri, besterik gabe, bega, etxera, erakutsiko zuen, eta bera azten zanan, erakusten dana, eta hau joten da, eta baditu gorrolako grabazioak etxean, eta hau ere grabatu leik, eta hori oraingo garen oso kultuak eta re dosi, ez, mi re do, bera alboka do nahiko altua zan, eta askoz politago geratzen zan, eta indara handiago gaz, ez duzu bordoirik, ez duzu nota bikoizketarik, eta popre geratzen da, eta bestela geratzen zan superondo, eta oso ondo, eta orden berari ere, eta beraren aia ikasten, berari ikusitata, behin igual Leonenera joan, eta zati batzuk igual Txilibrinen modura jo, eta orden Leonek horrela. Horrelako, oso, eta Leonek hori, hobeak izango ziren, hasikeran etzan oso baikor izan. Ikusi ban, agertu zala gizaldi batzietan, hombre, batzegoen zan gazteak, apurtxi bat, behintzat kopia honak. Eta orduen, esperantza badago. Eta Txilibrin ere, esaten zan, askotan, eski, no hay que tocar jota, prosalda, bakarrik ez, hay que tocar canciones de Euskal Herria. Adaptazioak egitea. Haiek oso sartuta egon zire horretan. Txilibrinek adibidez ikusi zituen gazteainek egindako albokak eta adarra sartuta toperaino, Leonek ez, Leonen adarra ez dago toperaino. Eta Leonek uste zuen hori da listua atatzeko, eta horrek afektatzen du afinazioa eta timbrea. Sartzen baldin duzu topena, eta afinazioa ez da horren ona, eta timbrea desatzeginak bada. Orduen gazteaiek sartzen zituen horrela, baina zulatu egite ban adarra, albokak berez da eukena hor goian, bizulo horiek direz belarriak. Gaitan, dultzainan dagozanak eta soinutesnak gehienetan dagoz, hor bukatzen da tutua. Bestea da, gero, albokan adarra espadago hor itxatzita, horrek direz fosil, ez da hori beretan funtzioa egiten. Eta baina gazteainek egiten zituen hor bere lekuan, oso ondo. Eta Txilibrin hasi izan horrela egiten bebai. Klaro, hori beto dago listua ateratzeko, edo ez dakit zertarako, berak ez dakit zer, pentsatuko zuen zertarako zan, baina hobeto zegoen. Eta, osake, tradizioa ez da inoiz izan, gauzak zeuden moduan mantentzea. Beti da evoluzio honatzea. Horregatik irauten du. Bestela egongo zan hilda. Juan Maria, askotan, azkenengo gunetan asko aipatu dugu esaldi edo ideia bat, ez? Eta badago filosofo bat, Zamorako filosofo Agustín García Calvo, ezagutuko duzue Libre te quiero kantuaren bertsuak berarenak direlako, bai? Libre te quiero como rollo que salta de peña en peña, pero no mía, ni de Dios, ni de nadie, ni tuya siquiera. Hori da Amancio Prada kantatu bana, baina bertsoak direz Agustín García Calvorak. Eta, bera da, filosofo anarkista, ateoa, ni tuya, ni de Dios, ni Dios, ni amo. Hori da, emakumea izan behar da,
askea, ez da inoren jabetasuna, ez da propietate bat. Eta horrela bukatzen da indarkeria. Indarkeria dator pentsatzen dozulako. Osa, Agustin García Calvok ja 60etan argi utzi ban hori bertso horretan. Beti pini behar jake ikaslei. Nik filosofia ikaslei pinten dutziete urtero. Bueno, baina hori da dire joan naz besteleko atera. Zer esan? Bitu, orain, bueltatuko gara apur bat barriro atzera, eta lehen gainera apur bat zua aipatzen ari zara, Juan Mari, kontestuaren garrantzia, edo bizitako kontekstuaren apur bat eragina. Zueri, ekarpenak egitea tokatu zaizuen momentu horretan, bide berrietara edo bultzatu zaituzten eraginak, influentziak, interesak, bultzadak eukin duzue zuen inguruan, edo zeinek bezala. Eta apur bat, horretara botaneko neko begira da, apurtxo bat, lehen hasi zara aipatzen, argia, oteitza, hori da, mendiburu, argazki hau, argazki honetan zuek agertzen zaete okerrez banago, zu eta naia, argiarekin, Euskarria hori ikusten da, hori zein genuen, obretako puntalekin, horrekin egina dago, eta larruzko zinta, larruzko zinta hori, Donostiko kale nagusian bat zegoen, larru denda bat, eta guarnizioneria bat zegoen bat, eta horre erositakoa da, antzulatua, eta... Zeran gogoratzen duzu garai hori, izan duzu noizbait, oteitzak eta eragin sakona izan zuela, apur eta argian gauzak enfokatzeko moduan, iturrietara joateko erabaki hori, aldi berean gauzak berritu eta aldatzeko nahia baita. Bueno, horre ere guretzat deskubrimentu handia izan zen, karo, ninen torren etxarritik. Etxarrin musika bandan klarinetea eta txistulariekin ondo pasa. Jaiero kioskoan herriko figura, aldare hartan jarrita. Eta ez hori bakarrik, San Ferminetan Iruñera jotzea, alarde. Eta Lazkaoko festeta goizetik, dianatik, gaueko bailablea arte musika bandak jotzen, baina hori zen gehiago ez, eta ondo pasatzen genuela, eta ez zitzaigun gogorra egiten musika akademiara astean 6 egunetan joatea, egunero, astelenetik, larun bata arte, egunero, ez zen izaten astean behin txistu eta astean behin, egunero. Eta, karo, behin 11 urte egin eta 7 egun astean, igandean jotzea. Eta hori, hola zen, eta Donosti etorrita, hor gure izan zen kontaktatu genuela txistuen bitartez eta dantza taldeen bitartez, eta euskaltzale eta euskal abertzale mugimenduko jendearekin, kuadrilla, eta hoien bitartez, Anaia da Bilo bukatu genuen argia taldean Urbeltz aurretik. Eta gero Urbeltz etorri zitzaigun, 77, eta egun batean hori aurkeztu zigun bere proiektua, Oteizaren eskola horren barruko arlo bat, sekzio bat zela, eta gehatu ginen, hau nahi dugu, eta egun hortatik aurrera bera izan zen gure zuzendari gidari, eta gu gustoz jaiero noa jun behar da. Grabatzea, noa jun behar da ikastea hau edo bestea, hor hasi ginen. Eta hor, suerte handia izan genuen ere, Oteiz asko etortzen zitzaigun saiotan. Gehienetan BMaztearekin. Biak, baina bera, gero hasten zitzaigun kontatzen berak zer ikusten zo. Eta emanaldietara ere autobusean gurekin askotan etortzen zen. Hortik bukatu genuen gero denok Amalur pelikula egiten,
Eta horria enteratu ginen, pixka bat, jabetu ginen, herri musika ez zela gu aurretik ikusten genuena. De repente ikusten hasi ginen, Maurizio Lizaldek jotzen zuena ez zela zarra. Hau ez da zarra, hau berria da. Eta lehen aipatu dezun ze hortan, Maurizio Lizaldek gauza bera beti diferente jotzen zuen. Bizia zegoen jotzen zuen nuen. Jolastu iten zuen. Ara, zehatza, dantza iteko mugoa, noski. Eta askotan esaten zuen berak, nik aita zena bezala jotzeet, nik behar bezala jotzeet. Eta aipatu nahi zuen, jendeari, notaz nota, nire aita zena jotzen zuen, eta ez zen horrela, bere aita zen bezala jotzen zuen, eta aitak ere gauza bere egiten zuen. Eta hori bera bakarrik zekien egiten. Hor bada, behar zanean, ukurritxu zitzaidan, artikulo txiki bat txistuari aldizkarian, eta zozoaren, eta zazpi buelta hau, eta zazpi diferente. Baina neurritan, esatu, berdina. Baina jolasten, tontopita tonto, baina hasten zen, tinta tinte tonton toketitan, tekitan, tekitet, urrengoa, tinta tikatiten, tekite toketitan, eta bukatzen zuen, tekitikitakitikitakitikiton, toketitan, tekitan, tekitetin, bueltatik bueltara jolasten doinuarekin da. Hori, orduan, lehenguan komentatzen genuena, baina transmisioa eta nola dan gauza gainera, ahozkotasunean, nola eta partitura ez da hon, interpretazioa subjetiboa da, ez interpretazioa ezinagatik edo, eske percepzioa ere subjetiboa da. Maurizio jotzen zuen, eta gu lau entzuten, eta agian laugok diferente entzuten geno. Percepzioa hola da. Eta percepzioarena, batzutan entzun didazuten eri, ze gertatu zitzaidan Donostiko Trinitateko plaza entzun Eugenio, eta ni entzundakoarekin etxea txontxorron, hartu alboka, nik egindako albokaie. Eta partitura egin, eta gero, Eugenioren martxa eta Eugenioren porru salda, eta Eugeniori jo eta zuri ikasitako piezak nik ez dut ezagutzen pieza hori. Orduan, hemen historia da, Maurizio, esango izizun, nik ez dut ezer aldatzen. Eta egunero aldatzen nahi zen. Eta Bela Bartoken liburuan agertzen den hori ez, nola eta batzuek pentsatzen dutela, kriston aldatu dutela, gauza berriak egin dituztela, eta igual ez dutela gauza berririk egin. Eta, beste aldean, badudela batzuk, pentsatzen dutela, beti gauza bere egiten nahi diela, eta beti bertsio berria eskaintzen dizula ez. Eta hori hor ikasi genuen, giro hortan hasi ginen, diferente entzuten Leon, diferente entzuten bai albokariak eta bai dena, eta nola jotzea hori zela, jolastea pixka bat, beti, horretarako behar zen gaitasuna, ezin dezu jolastu ez bali mazakizu jolaste. Orduan, guretzat, hortik aurrera, eta nire kasuan, soinutresne mundu hortan zabaltzea eta beste gauzen artean beharrak egin zuen hori. Urbeltzek eskatzen zuen, derrepende, dantza hauen dultzeinarekin. Eta, tren hartu eta Bilbora Javier Lakuntzarekin dultzein ikastea. Eta, tarteetan nahi dugu txalaparta emanaldi, joalditxo bat, dantzariek aldatzen dire bitartean, eta, karo,
dantzariek dantza batetik bestea denbora pixka behar zuten. Pues Vicente eta Jamari txalaparta jotzea, Vicente eta Jamari dutzina jotzea, edo sunprinu jotzea. Neguan ez. Apur bat kontestura bueltatuz, urrengo irudian jarratzeta apur bat ez, garai horretako txalapartak eukin zeuen boom edo, holako zabalkunde hori, eta batez ere vanguardiekin eukin zeuen lotura, ez dakit igual esen nuen hain gertutik bizi izan, edo bai, zer gogoratzen duzu apur bat garai haretaz? Nik gogoratzen dudana da, alde batetik, bi bikotea hitzen ginen nagusiki, gehiago bazien, baina talde hortako ezokamairu nahitzen zien Jesus eta Jose Anton, da argian gu hitzen ginen. Gurea zen, folklore talde batek egitarrego emanaldiaren barruan, baina ez zeon diferentzirik berdintxu, joera berdintxuekin jotzen genuen alde batean eta bestean. Zeta elkarrekin haitzen ginen, eta hauek iruol, gu iruol, hauek lauol, gu lauol, hola hiltzen ginen. Eta, karo, nik uste dut, Jose Anton da eta Jesus, gehiago ezagutu zirela eta gehiago eman zutela ezagutzea, zeta ezokamairu askoz gehiago muitzen zen gu baino, argia baino. Baina bestela, nik ikusten dudana da, ondo ikasi genuela txalapartari zarren gandik zer egin beharra zeon, zer landu beharra zegoen, eta txalaparta jotzea edo jolastea zertzen, eta beste adibide bat, gu gento zen etxarriko musika bandatik. Eta de repente, Ramon Goikoetxeari okurritu zitzaidan nahi esatea. Bueno, hauen jo zeo zer eta nik galdetu nion, ze joko dugu? Ze joko dugu? Jo! Eta horrela jarraitu genuen, muga nun dago? Segi, zer erakusi dizute? Oinarri hori, txakuna, errena, tensioa, konpondu, desoreka, oreka, pun, jolastu horrekin, eta bestela zozoa da, eta naurekatua balin bada, eta aspergarria da. Eta, karo, tensio gehiagi sortu ezkio, igual, aspergarria ez, baina igual ez du ezankaik eta ez buruik. Hortik jo genuen, eta lehen esan dudan bezala guk egunero jotzen genuen. Orduan, derrepente konturatzen zea, nolako aukera dauden, ez? Txalaparta jotzerakoan. Eta hor, oaindik ere, materialarekin, kontuz, alde batetik txalaparta eta bestetik tobera. Baina gero ja, nastu genuen dena. Hotxak eta timbre ezberdinetako materialak erabiliz, eta nik batzutan kontatzen dut, gure emanaldi handi bat izan zela, Usurbilgo Santa Isabeletan, ordu txikitan, berbena bukatuta, plazak beteta, beroa ustailan. Eta Jose Anton eta biok, zerbeza botelin txiki horiekin, bakoitza bina hartuta, bidoi handi bat ustu, eta plaza oso isilik, bueno, kriston saioa egin genuela iruditzen zaitu, gogoratzen dut, auskalo zer izan zen. Apur bat denporan jauzi eginez, Arkait, ez dakit igual urrengo irudiak igual gehiago konetatzen deu zure formakuntza garaiekin, ez dakit igual atzeregi joan naiz, baina hortik ibiliko zinen, ez? Nik uste dut, Sestaoko txalapartaria direla, ez? Bitu zelango aldaketa, ez? De repente, Sestaoko taldeak
Hernaniko txalapartara festara joaten, 80. markadaren hasiera horretan. Ez dakit, kontestuari dagokionez eta, zer aurrera egiteko eta ze bultzada, eragin, jaro zenituen zure inguru horretan hasierako urte horietan edo... Bai, bueno, lehen aipatu ditugu, ez txalaparta festako emanaldi horien prestakuntza, eta hori bazan norabaiteko plazara edo estenatogira trebatzeko esperientzi bat. Hortik Zurpatietan izeneko talde bat sortu genuen, orduan ikasle ginen, Juan Mariaren ikasle ginen kuadrillatxo bat, eta emanaldi batzuk ingen ditun dola, eta geho guretzat izan zen pixka bat, baina ja salto egin behar de, 80-etik 87-ra, ez da? Kepa Junkerak eskaini zigun aukera berarekin taldean aitzeko, eta orduan ezautu gendu nibon, Leonen horroak ja egina zeon orduako, eta, bueno, aurreneko esperientzia izan zen pixka bat laukotean hasi ginen, lau txalapartarik keparekin, orduan zurekin grabatu genuen Lizarrako bidean izeneko kantu bat, eta hor pixka bat izan zen aurreneko esperientzia estudiora jun eta hasi grabatzen, ez da? Guk ordurako, edo orduan hasi ginen pixka bat prestatzen material bakoitzeko modu kromatikoan dena, ez da? Diatonikoki antolatzen genituen, baina egia da, genitula, egurretan, harrietan eta burnietan afinatuak zentzu horretan. Karo, orduan, grabakzio bakoitza suposatzen zuen material guztia eramatea estudiora, eta behartzana erabiltzea, ez da? Eta pixkat, lanketa hortatik, gure apostua momentu hartan ala izan zen, ez da, izan zen pixkat melodietan trebatzea, ez da? Karo, txalapartak, badakizue, bien arteko osagarri izate hortatik sortzen dena. Melodietan, atzera begira ez da oso logikoa, melodia bat bi lagunen artean egitea, ez da? Beti konpensatu behar dezu, elkarren arteko segurazki hobeto aterako da bakarrik egindako espresio mailan esan nahi dut, ez da? Baina egia da, erronka oso polita dela, eta pixkat, Juan Marik aipatzen zuen jolas hori ematen dela hortan, ez da? Bueno, agian ez da inbeste tensio hori sortzea, baizik eta benetan bilatzea elkarrekin espresio bide bateratu hori, ez da? Eta, bueno, pixka bat, hortik etorri zen Bilbaora 0, gero Kerkus endorfina diskoa, eta pixka gutzat izan zen hori, egia esan, ja hortatik aurrea, modu profesionalean aritzeko aukera izan. Eta guretzat hori izan zen, egunero jotzaren garrantzia, ez da, dedikazio bat, eskintzen. Hor ematen da benetako aldaketa bat, zeren, zure egunerokoa. Nondik dator Arriparta? Arriparta... Arrien roioa. Nik deuket bertzino bat. Terminologia, Arriparta. Ez, arrien tik-kling-kling-kling-kling. Arriak, arri mota ezberdina daude, hori esan beharra dago, lehen hasiera batean, nigoatzen ez, erabiltzen genituak, poliston edo, aglomeratuz egindako arri horiek, marmola... Juan Marik argi duke, hasi ginen eraztuten, Ola eta Tobera. Eta nori bururatu jakon harriak ere erabiltea. Nik badakit, osesek ezaustan. Hor bizi nintzen janan sobrelegian, etorten zan lagun bat, nik 16 urte nituen, orain dela 42 urte. Lekeitiotik zetorren, familia etorria zan Galiziatik, Siro. Siro, bai. Baina, Siro argina zen eta berak bazeukan. Argina zen, aita zen argina, bera argina zen, eta, zozek dino, behin mendira joan ziren ez dakizer. Eta justo Siro hasi izan txiz egiten, leko baten, eta, zerako soinua deuken harri horrek. Eta ze harri da, arbela, eta hortik hasi zirela hori egiten. Ez dakit mito bat da, baina... Ni inoiz ez nahiz ausartuko zein den aurrena esaten zeren oso zaila da. Esatea, eske logikoa da, probatzen nahi balin bazera. Eta zein izan zen aurrena buztinezko txalaparta probatzen edo zeramikazko. Seguro bat emate gondara, gu probatu dugu, horrek ez du esan egu lehenak izan garanik. Seguro aldi berean beste norbait egondela probatzen. Pixka bat ematen da, harriena Sirorena egia da oso garrantzitsua izan zen, zeren haiek topatu zituzten harri berezi horiek, arbela, zuk esan dizun bezala, arbela
haien bidei batean, perdi eta ziro. Eta guk, Kerkus endorfina diskoa grabatzeko, haiei erosi genizkien harria, 2000 pestan harri bakoitza. Araian zituzten, handena pila batean, eta zen, bueno, ados, 2000 pestan, baina probatuta gero. Orduan, dena probatu genituen, handikatea genituen onenak, eta hik ez zituzten afinatzen, baina guk afinatu genituen, da arekin egin genuen txalaparta kromatikoa, ez da. Orduan, bueno, pixka bat, ibilbide horretan, material ezberdina probatzearenan, gutzat Kerkus endorfina izan zen, nolabait ere, bueno, eta pixka bat hortan trebatzen, da, gero egia da, bidea pixka bat hortik mantendu dugula, eta Juan Marik esan du pertzepzioarena, guri gertatu zitzaigun diskoarekin, 2001 urtea zen, diskoa atera, eta jokistuen ilusio egin juginen amaran Peiozuaz Navarren etxera, erakustea, diskoa. Eta nesei ginen salan, jarri zuten CD-a, hasi zen diskoa, kantu bat, 2, 3, eta esan zuen Peio, polita baino txalaparta, beak ez zuen entzuten txalaparta disko hartan. Han melodiak zeuden beste kontu bat, ez da? Gau, ustak ez dontxasko izan da. Zela asimilatzen da, erantzen hori. Bueno, gero bueltatuko gara diskoen apur bat sorkuntza prozesura eta hori, apur bat kontestuarekin amaitzeko, Ibon, apur bat albokaren mundua, ez dakit hor eskizuren argazki bat jarri dut, ez dakit oso fan izango zinen edo, baina... Nire ikaslea zan, berak, nirekin ikasi ban, alboka joten. Eta nahiari eskatu dutzen, nahiak egotzen alboka bat, hostia, bera entzako nahi eban, nahiak. Eta gero ibilten zan albokak esenatokitik botatzen eta nahia sarratu zan. Apurtu eta dana. Bueno, horrelakoa da, Inigo horrelakoa da. Zuk igual... Nik beti baloratu dut eskizuren albokaren erabilera oso garrantzitsu bezala. Hori entzun da hurbildu ziren gazten mordo albokara. Horregatik ez balitz, eta hori da behar dana, holango testu inguruetan sartzea. Horrek sekulako eragina izaban bere garaian. Batean, Eta zugan, aurrera egiteko eta hori bagonzan inguruan edo, ez dakit? Zure inguruko kontestuen... Eskizuren bertzinuak, ez ditu joten. Ziurrenik imaginatzen duk itxi gora berak, gara horretan zu hongo zinela oso sartuta, ez? Baina, igual zertxo bat atzerago jomarko gineateke denboran, ez? Laroko eta magarren amarkaden hasierara. Nik oinarritu naz zarretan, Juan Mariren gan, eta Marta, folk taldeen grabazioetan, Oskorri batez ere, Joseba Fernandezena, izugarria. Eta hor, eta bueno, gure Oskorrien aldatu direz albokaria, baina beti egin dituzten aportazioak beti izan direz izugarri honak. Eta hori, hor zegoen errepertorioa, asmoa zen, venga, joan behar txara, ekitaldi batera, eta ez dituzu joko 3 kanta. Atara behar duzu repertoria, eta gara, ni hasi nintzanean, banekizkien Leonen, venga, diskokoak, lehenengo diskokoak, venga, Jota, porru, martxa, Jota, aurrekoaren oso antzekoa, porru desberdina da, hor bai, eta martxa ere, bueno, oso antzekoa, bai, desordenatuta, eta aldaketa batzuk, eta aldera batzuk, baina, zuk uste dozu dituzula, orain indiferentea da, eta jaten nintzen igual ilun berrira jotera, eta nintzako da diferentea zala, egiten eban hor mordente bat, eta publiko entzako bat zine zan, ez da beste pieza bat, orden asmatu behar zerien beste repertorio bat sortu behar zan, eta hor, horri esker, egozan, Juan Mariren bertzinoak eta komposizioak eta Oskorrirenak, eta hori zan, hortik atara dut nik. Eta gero nireak, edo keparekin baltu nintzanean, kepak sortu ban repertorio bat, eta hori, eta bueno, geroztik asko jarraitzen den, badago jentea sortzen. Baina ez derrigorrez gazteak, orain gehien sortzen ari dena da Michel Ducon, ni baino zarrago da. Oso ondo. Eta bitu apuraia saltatuz ja apurtxoa komentatzen ari zareten arlo horretara. Ja apurua begirada jarri zuen sorkuntza lanetan eta apur bat arlo teknikoan, ez? Eukin dituzuen, zuen ibilidan izan dako, apuretori garapenak, hobekuntzak tresnetan, izan duten garrantzia kaleratu dituzuen lanetan, egindako proiektuetan,
erabilitako soluzio zehatzak, ia behar kreatiboen ondorio izan diran edo aurrerapen teknikoen ondorio etorri diran proposamen kreatibo berriak. Ez dakit, apurtxo bat indot, hautaketa txiki bat igual, bakoitzaren ibilbideko disko pare bat edo azpimarratuz, baina, bueno, besteren bat edo uste badozu dala apur bat olan aipagarriagoa, teknikoki interesanteagoa izan delako, zakindik adibidez, egurraren orpotik, bada disko bat bere garaian, garaiaretako, ez dakit, ambient eta holango ia elektronikarekin ere bat egiten duen proposamen bat, ez dakit hori adibidez txalapartan jauzi teknikorik egon zan, edo betiko aurreko urtetako moduan jotzen zenuten, material berberekin. Material aldetik ez dago aldaketa hondirik. Olak eta palankak eta hori erabili genuen. Nik esango nuke, egurraren orpotik dator lan hau, Hernaniko Udal Musika Eskolaren fruitua dela. Hor zegoen giroa, bai gela barruan eta irakasle batzuen artean. Kaso honetan, Joxan eta Abilok. Askotan elkartzen ginela. Elkartzen ginela jotzea, hitz egitea, eta 6. txalaparta festan, hori ordukoa da. Claro, 6. txalaparta festan, 3 talde ginen, ostiraleko emanaldi berezian. Guk egin genuen Juanma Vicente eta Bilo txalaparta eta Joxan bere sampleek eta bere fondo horiek pregrabatuak eta guzti hori. Eta pieza bakarra zen. 23 minuto. Eta gero zen, Joxean, Sergio Lamuedra eta Mikel Oxabier. Eta dantza. Hernaniko Udal biblioteko liburtegian erakusten zuen, zenaz nezakoratzen, beste saio bat, 2 txalapartari, Joxean akordioarekin eta dantzaria. Eta gero zuek zineten. Lehenengoa, telonerok gu ginen, gurearekin. Gurea pieza hori jotzen bukatu genuenean, entzun zen hau. Hau, gehiago ez. Pertsona bakarra zen. Hori, osea, sentitu non, eskerrak horrek eskerrak horrek indula. Gero bigarrena, dira. Baina zuena izan zen, akordatuko, ezin bukatu, geho. Eta gainera, bastakok esan ziguten, jendea saltoka hasi zen, eta dena zen nahiko suelto zegoen, eta Piaramonian ez, astelenean, hori izango zen ostirala, astelenean telefonoz deitu zuten, txea. Esan ez, nolata, ostiralean, kontzertuan izan nintzen, ez nian ulertu izena. Eta horri buruz hitz egin nahizula. Orduan esan nion, momentu bat, gazteriara zen, espero un momento, te voy a dar el teléfono. Eta eman behar nion zuen telefonoa. Ya tengo. Ay, entonces, ¿para qué me llamas? Ya tengo el teléfono, entonces, ¿para qué me llamas a mí? ¿Tú no eres Beltrán? Sí. Pues contigo quiero hablar. Ese era Uesen. Uesen. Cruz Gorostegi. Eta orduan harrek esan, ez, hau nahi dut, pieza hori. ¿Podéis hacer un disco? Eta orduan jarri genuen dena martxan, Joxan eta Biok, eskolan landutako erritmoak, neurriak, joerak, oidana jarri genuen martxan, osatzeko diskori.
Juanma Vicente, neukan horre puntakoena, eta biok txalapartan, eta Josean, eta hor, trampa egin genuen ere, zuzenerako, alboka, nik erabiltzen nuen alboka zen eskala zarra, bai? Eta ez genuen bestea nahi, horre eskala horrekin, eta, karo, batzutan alboka jo behar nuen eta txalaparta, eta hori zuzenean, diskoan baina zuzenean ez. Orduan, notaz nota, sampleatu zuen, nire albokaren nota guztik, eta bera jotzen zuen alboka, baina nire alboka jotzen zuen. Hori, erabiltzen ikasi genuen, bera bazekin. Osea, nik harren anparoan erabilinun guzti hori. Eta, orduan, nik uste, egurraren orpotik dator hortan, nola bete islatzen dela urte haietan ikasleen eta nere artean, osatu genuen kuadrilla hartan, eta talde klase hue ez zen klase nere klasea, zen bilera bat. Nei tokatzen zitzaidan, hue antolatzea eta igual zuzentzea pixka bat, baina hor sortutako asko hemen islatu zen. Kontestu ingurukoen garrantzia eta kasualitatea kasu honetan baita, hori gizon hori, fan horren pasioa. Beraitik esan ez balitz, ziurrenik esan argitaratuko, agian, diskoa. Seguro. Seguro, horren historia hola da, eta hauek eraman gintuen, nola da hoi, Lion hor Dimanuar estudiora, hoi apuru bat. Ostiraleako atea behar ginen diskoa egina. Astelenean sartu ginen, eta ostiralean atea behar ginen diskoa egina. Eta astelen goiz osoa eta pieza bat ez. Juan Mata Bilok ezin, eta ez zitzaigun ondo ateatzen, eta alako batean Suso Saizen produktorea, eta esatu, dena kanpora. Beste gauza bat, eta junginen basora, eta ingenuen badago txalaparta doble bat entzuten dela bi joera diferente, baina lotuak eta, bueno, egurraren kantua uste deitzen dela, ze hori. Eta hor harmoniko asko entzuten ziren, eta entzuten da jotzen ez genuena. Hau da, zurak ematen zuena, ez? Eta, bueno, zauri. Eta total, hoi oso ondatea zen. A la primera toma. Eta, bale, nahiko ondo, bigarrena horren gainean. Eta, oso ondo, eta bueltatu ginen estudiora, eta goiz osoan ateazena, lehenengo toman ateazen. Asteazken eguerdirako disko grabatua. Eta ostilerarako editatua. Hola etorri ginen Dimanuarretik diskorekin. Oso polita izan zen. Hori bai, orduak, askotan ni lotan, eta Juanma lotan, eta Josean grabatzen. Bestetan Josean lotan, eta gu grabatzen. Hola, atea ginen diskoa grabatuta. Eta nik uste dut, honek izan dula bere eragina, eta ez hori bakarrik, agurtu zen, eta bigarren edizioa dago, diskonen bigarren edizioa. Eragina gero, ez? Tomasa Miguelen Lezao beranduagokoa da, adibidez, ez? Urteren bat beranduago, eta... Bai, eta hemen, uste dut hemen ausartak izan ginela. Bai. Osondo, bueno, ba... Orduan etorri zitzaigun, hau aterata etorri zitzaigun Trezet. Si hacéis lo que digo yo, os lanzo al mundo. Gero, agertu dira... Ez genuen egin, eta... Deabruak esaten duena, emoten dugu, ez? Oso evangelikoe. Lastabla hortan, han esan zigun. Si seguís mi consejo, ¿es? Os lanzo al mundo. Belaunikatu nire aurrean, eta da izango da zurea. Gero piezaren bat, diskorretako piezaren bat agertu da nazioarteko konpilazio eta holan, ez? Folk, perkusioaren inguruko mundu guztiko... Bai, bueno, eta gero ez dakit, hor badaude aldizkari New Age eta zea batzuk, eta bueno, urteko diskoa, ez dakit, alako sariak ere jaso ditu bai. Baina guretzat,
importante izan zen lan hori. Oso ondo. Apurat salto eginez, bitu egin ordena aldatuko dugu, justo alderantziz neukan, Ibon. Zuen kasuan, ez? Bakizu, gauzarik garrantzizkoenak egiten direz garaje baten, ez? Ez dakit Bill Gatesen zera Microsoft eta hori, ez dakit Apple bebai horrela, ez? Honen horroak garaje baten grabatu genduen. Bai, joan ginen Madrila, Luis Delgadoren estudiora. Baina estudioa zeuken, berak beuken adosau bat, eta garajean zeuken kotxeik ez, eta hor euken estudioa. Eta gelitu behar ginen, auzokoak kotxa mugitute banean, eta pertsian eta orden gelitu behar ginen. Eta horrela grabatu zen, ara joan ginean ustaila baten, 86ko ustailan, gelitu ginen Gasteizen, Osesek beste lau alboka edo errepostukoak emoteko badazpada, nik badituen bizpairu, baina eman gendun kargamentu ederra. Zekaro direz, oraingoz, ja bai, notak zuzenduta, ze ordura arte, pues Leonena, nik neuken Leonena zeuken sia superbajo, adarretik oso urbil. Anaiaren lagun batenak euken gehiago ere, Leonen moduko ia si ondo, eta hori erabilten eban, kontzertuetan keparekin, eta baina ziti pasatzean gehiago putzein behar neban. Eta hori, txoramean zan. Eta honek ja, ego zan, pues, ondo. Notak behintzat haien lekuen. Eta horrekin grabatu gendu. Hor, gero, kepak egalde egiten baban, noi masaje bat azea, zuek grabatu hau, eta hori gero, Luisek eta bio, super ondo, eta gero estudiora joan elkarra, hori zafinatute dau, hori grabatu behar gendun barriro. Hain zuzen, Leonen norroak kantua, barriro grabatu behar gendun, ze kepa ez egoenan ikusen. Eta, bueno, bai hor bizpairu lau alboka erabilita, hor grabatu gendun dana, izugarria, batez ere parte hartzaileen gatik, hor oso Espainiar folkeko figura hundiak, ez. Xabier Pasariñok egiten duk disko erdia, berak bakarrik, eta Luis Delgadok, eta izugarria. Eta, bueno, eta kepak sortu ban sekulako repertorioa hor. Eta gero badagoz nire kantuak ere, nireak desberdinak direk kondiez komposizioak albokazioeteko bakarrik, ez duzu behar beste guztia. Besteak, ja, en fin, gehiago, parafernalia handiagoa behar deurie, ez guztiak, ez. Bueno, nik uste dut. Repertorio horretatik oraingoz bizitzen gara albokariak kalean asko, ez. Bai. Eta gero albokak bi puntu baten, erdian dago airea, zeina uste dut oso disko konplexua da laborategikoa gehien bat, baina entzuten dozunean dinosu kontxo, hemen badago mamia, eta hori ez da heldu kalera horren erraz, baditu esenatoketako gauza izugarri ederrak, eta bilen nintzanean hori disko hori aurkeztuten oso, eskentu zan kontzertu asko, baina benetan oso potentea zan. Eta albokak bi puntu baten, pues ja, albokotea agertu zen. Eta orduen hori ja beste zera bata. Albokotea azken finak geratu zen horrela ren albokotean, pues nik uste dut Alan Griffinek inzizutu hau zelako osesi ren, bera musiko. Bera hortan afinatu ez ego. Hori da. Nik ere erabilien eban honen ondoren. Nief Nijarragaz eta Gavin Rastonegaz egindako diskoa izan zen euskeria, baina lehenako egin gendun bita bat ana Irlandan eta beste bita bi hemendik. Eta horretarako, lagun batek zauztan, bueno, zer, txirula nief, super zorrotza da, ez, jo behar gendun honela, distantzia honetan, urbilago, hor, eta publikoa hor. Eta Irlandarren belarriek ezin zuten hori, eta gaita, eta hor, erakusketan dagoen hartalek egindako gaita txikiak, horrekin eta horrekin. Eta txistua txirola ezin zan, beraz txistua fan, tono horietan ezin ezko eta. Lagun batek esauztan, soiez gantzedoren era, berak deuke hor silbote bat doan, eta hori, eta joan nintzen, gate do, silbote bat doan, zertako nahi dozu, eta zuk behar duzuna da txistu bat ren, eta badago alakorik, ez,
baina badeuketa hemen prototipo bat. Eta egingo duzu bat, bai, eta gioztan. Eta horrekin, zoragarri, ren bai. Bueno, albokotea geratu zen ren, alanen, asikerakoa izan zen hiperalbokote bat. Nik egin neban hor, zapentzatu, venga, uste dut, inspirazioa izan zela nik neuken pipcorn bat. Erosin neban, ez zitzen interneta, postaz. Frantziako ez dakit nora, Bretainian ez dakit nora. Eta orduen egiten neban albokaren sortzituna behien. Eta gendun horre bilboko azten nagusiko albokari tropelean behin, eta orduen zan neban, kontxo, baina beste zerbait gehiago behar dut. Orduen, tutu birekin eta. Orduen hasi nintzen probak egiten eta, pues bai, lortzen ziren nota batzuk, baina gero salto egiten zuen. Osa, gezintzen duen egin lanzidoreri, batzuk bai, la bat egin altzan, baina gero horrera salto egite bat, eta ez dakizen, eta orduen, horrekin, osesek prestatu ban hiperalbokote bat, eta jo altzan, albokote arrera nio heltzen zan hemen, usteot, baina gero bazituen la eta nota batzuk hor behien. Eta hori da orkestu genduna zaldu ondon, albokari egunean. Bazituen, egurra izan zan, egur argi bat. Eramaban, eta probatu, eta hor diak gendun. Baina grabatuta dagoena, eta zuek dozu horre bazino da, justu goien dagoenean joten, eta ez da entzuten beko notak egiten direnean. Eta hor duen horre baino beherago joten zan bebai. Karo, eta mankulu hori izan horrelako, eta ganera zuen jarraitasunik, hor duen hau rekoa izan da erabaki txugurra, ez? Eta horrela geratu zan. Eta, lehenako airean ja hasi ginen erabilten, Juan Marik eta Osesek garatutako sol, alboka, lehenengo hor dago, erakusketan, bakarrik zeuken sol, eta gero solen jo alizateko, hemen re mugitzeko, eta, eta hori erabili izan, hori uste dut, erabili izan airean, sol pasarte batzuk joteko, erabili izan bebai txambuna joteko, do sostenidoko alboka arrunta, baina do sostenidoarekin, eta ben ja egozan, askoz gauza gehiago. Eta nola, Leonen eta Txilberen elkalak desberdinak ziren, eta lehenagokoak ere, are desberdinakoak, baina, beti egon behar da gauza bat, la eta mi, edo la bemol eta mi bemol, egon behar da afinatuta. Bostuna egon behar, izan behar da zehatza. Bestela alboka desafinatute dago, beste gabe, sufritzen zagoz, ezin zara heldu, orduen, bostuna, bai, gero beste tarteak, bostuna ezpad dago afinatuta, ene ustez, alboka horrek ez dire inoiz albokariaren gustukoak izan. Baizek eta, ez dauke besterik eta tira, baina, eskala desberdinak egozan, eta tesiturak bebai. Eta, hor bagendu zan, orlango alboka bategaz, egin aldozu gurea, 3 lekutan gutxien, ez, pun. Eta ganera egin aldozu sortzi dun osoa. Eta orduen horra ibile ginen egiten albokotearekin alde batetik, eta albokote nahasketak eta denetak esateko, hemen dago unibertso barri bat zuentzako. Eta hainbat gauza hor dago zanak, 15 urte beranduago, orain goz beste inok ez ditu implementatu. Eta, alan dabe. Orain beste kuelta bat emon nahi dutxegu horri, ze orain azkenengo albokoteak direz kromatismo guztiekin. Eta badugu zorrek rean, mian eta fan. Eta solen. Eta orduen horrekin zaitezke pentsatzen kontxo, eta orduen atzamar gehiago erabilizkero eta kromatismo bat erabilten dugu egitean, igual, ez da, Ekzor, zukentzun dozu, ez? Eta eskelengo gunean egon ginen hor, Osesen aitaren hiletan, eta ez dakit Ekzor berazan edo Iker, ez da todo inventado. Bai, dana da basmatuta entzun hau. Eta plum, ostia, dana ez dago asmatuta oraingoz. Eta orduen, bagabiltza beste buelta bat emoten. Tresneria ja eginda dago, baina tresneria horri emon beharriako erabilera, eta dana ez dago esan da, inundik ere ez oraingoz. Ondo. Txanda pasatuz, Arkaitz, zuhileria aipatu duzu zertxo bait, Kerkus endorfinaren inguruan, ez dakit Kerkus endorfinatik azkenengo diskotara datorren, ziklo guzti horretan, teknikoki eta
esan zu, zuen aurrerapenak izan direla nahiko organikoak, ez? Gauza bat bestearen atzetik etorri dela modu natural batean. Askotan garrantzia ematen zaio diskoeri, ez da, eta gure ibilbidean egia esan, ez ditugu, 5 disko atera ditugu, baina gehiago izan dira proiektuak. Batzutan disko auki dute eta beste batzutan ez, ezta? Baina pixka bat proiektu berak eskatzen dituen gauzekin, Kerkus Endorfina eta gero Nomadaktek etorri zen, eta pixka hori kontzeptua zen txalapartarik gabe bidaiatzea, sortzea txalapartak herrialde bakoitzeko materialekin, eta pixka bat hori, Indiako egurra, Saharako harria, Laponiako izotza, Mongolian zaldiz egin beharra zegoen ibilbidea, eta orduan kartoizko tutu batzuk erabiltzen genitunak garai baten, gero ez dute aurrera egin, zeren kartoia iraupen gutxikoa da, eta pixka bat, material berri batzuk hor probatzeko aukera izan gendun, ezta? Naiz eta momentuko izan, izotza bezala. Gero egia da dokumentalarekin bidaiatzen ibili ginela, eta bidaioietako bat Kaledonia Berrira izan zen, eta han, hilabete eman gendun bertan, eta zorionez, deskubritu gendun, bambuzko txalaparta bat egin gendun bertan, baina bambu erabiltzen zutela dantzariei erritmoa markatzeko lurraren kontra, eta bambu handi batzuk. Eta, hortik etorri zen pixkat idea, aurren handiak egin genitun, Makutxo baserriko bambu handi batzukin, baina gero txikiak egin ditun makil antzera, eta orduan gaur egun asko erabiltzen dugun material bada bambuz egindako makilak. Honek abantaila badu, eta da, bambu berak ja nota bat ematen dizula. Bambuak, bakizute da, bambu luzea, eta gero adabegi batzu bezala ditu, ez da mozten duna. Orduan, teknika da, moztu, utzi beko aldea adabegia daukan lekua itxia, eta goikoa irikia. Gero eta luzeago grabeago, gero eta motzago agudoago, eta hori afinatu dezakezu. Orduan, elkarren artean jota, badezu akorde baten aukera, baina jotzen duzunean ere pixka bat harmonikoki mugitu behar dituzu makileak jotzeko garaian harriaren kontra batez ere, ezta, koexio hortan. Orduan, gutzat hori adibidez izan da oso material erabilgarria eta maiz pixka bat soinu berri bat ekartzen diguna gure zeetan, ezta. Gero beste proiektu batzuk izan dira bez txalaparta biraka, hori izan pixka bat txalaparta kalera ateratzeko proiektu bat, nun bertan batu ginen gainera Iruñako txalapartariak, Sestakoak, Hernanikoak, eta, egin genuen pixkat batukada antzeko bat txalapartetan. Da, orduan pixkat hor, beharratzena da, kalera ateratzea hortarako, karretila batzuk sortu genituen propio, eta, gero egia da, ondorenean, poteorako, pixkat bat txalaparta kalera ateratzeko, aitzaki polit bat bilakatu dela karretila hori, ezta. Beste proiektu batzuk izan dira erritmoa adibidez, orduan dantzari bat igotzen zen txalapartak, gure txalapartak ez zeuden pentsatua, inor gainera igotzeko, eta orduan, karro batzuk sortu behar izan genuen, eta, gero azkenean txalapartak daukana da, ahorratu behar dezula aldezun energia gehien asko pixatzen dulako, asko mugitu behar da, karroiek gelditu dira, zeren ez dute bakarri balio gainera igotzeko, ez materiala garraiatzeko ere bai, ez da, orduan, holako, beharrak eraginda sortzen dituzun elementuak, gero, oso baliagarriak sortatzen dira, eta azkenean hor dago, ez hola pentsatzen egotea, zer izan daiteken ekonomia, energiaren ekonomia txalaparta, baizik eta probaren probaz, azkenean gelditzen diren gauza dira praktikotasun hortara eramaten zaituztenak, ez da. Oantxe probatu berri dut eta egina, txalaparta bat, aiuz izeneko egur bat, ez dula ezer pixatzen. Oso itxusia da, tintatu, hori segula egin gabeak gendun guk, etikagatik. Baina gero egia da, orain arte bi pakete fakturatu behar dituzun momentuan, orain bakarrean sartzen dela soleko txalaparta osoa, ez da. Orduan, pixka bat, proiektu bakoitzak edo behar bakoitzak nik uste materialetan batzutan ez soinuaren kalidadearen oberako, baina bai ongitzate edo aukerak ematen, baliatzen dizulako bidaiatzea, hegazkinetan, flake-caseak, nola prestatzen dira harrientzat flake-case. Pixka bat, ez da bakarrik instrumentoa, baizik, kasu honetan da instrumentoak behar dun garraiorako hainbat kontu ez da. Orduan, pixkat, nik usten dut, horiek izan direla, gero teilazko txalaparta bat ere egiteko aukera izan genuen, Blanca Gómez de Segura, pixka bat, beste materialak bilatze horretan, ez da bakarrik materiala baizik, eta batzutan ere da material horrek daukan
simbologia edo, eta bueno, pixka bat gure bilakaera edo hortik eta bueno, momentu enten koklea adibidez, bada harmonikoki taldean ere, Michelduko 2007tik bertan dugu orduan, alboka bere aportazioak baita komposizioan, baita arregloetan, nahiko talde establea gera azkeneko, Inigo 20 piko urte dara matza gukin, orduan, ondo ezagutzen gera eta pixka bat banda soinu hori badegula nola baitere landua ez da. Landua ez, eta etengabe ez, berrasmatzen apur bat ez. Jolasaren, instrumentoaren jolas horren parte bada, ez bakarrik musikalki ritmikoa baizik eta nahi zaila egiten zait pentsatzea txalapartari izatea, txalaparta sortu gabe, alegia. Iruditzen zait oso ez ditut imaginatzen bat abestari gabe, ez da. Oso ondo. Bueno, eta apurtxo bat amaitzen joateko, azkenengo bi gai edo apurbaia modu askean, gai bat hori ez, musikari eta artisauaren arteko harremana, ez, lehen aipatu duzu justo Alan Griffin, ez, eta Albokotearen arteko harreman hori, eta bueno, bada gai bat ez, kasu batutan musikariak eta artisauak zarete aldi berean, beste batutan ez, harreman estu badago, ez, joan etorri bat, ez, eta soluzio bilatze bat, justu baina Ibon, ez, atzo pasatu zenidan horren inguruan, orain dela denpora bat idatzi zendun, ez, artikulotxo bat, ez, eta oso, ez, zetorrena arira, ez, guztiz. Ez dakit buruz, baina, bueno, bai, a ber, ideia da, musikariak jakin behar ditu bere tresnaren mugak eta ahalmenak. Kompositoreak ere jakin behar dugu hori. Baina musikariak eta kompositoreak ahalegindu behar direz muga horiek gainditzen. Eta muga horiek batzuk gainditu aldirez duzun materialarekin. Baina beste batzuk eskatzen dute material barri bat, eta orduan behar duzu lutierra. Eta ganera lutierrak bere aldez izan alditu ideiak zuri erronkak ipinteko. Eta sinergia bat sortu behar da. Eta hori da egiten duguna. Bere garaian gogoratzen dut, esaten duten, eske joten dugu teknika, joten dugu honela, eta egiten ditugu bi agotz, denbora osoan ez bakarrik bordoia, bi agotz, bi gaita bidultzain esango badire bezala, eta horretarako behar direz tutu apurtxu bat bidatu, inklinatuta egotea. Txistuan bezala, eta orduen albokak datoz apurtxu bat, angelu. Espadatoz, hori asko zailagoa da. Bueno, pues holango gauzak, ez? Baina, Albokotearen garapena izan da, alderantziz, gainditu gaitu, ez? Gainezkatu gaitu albokariok. Baina, horrelako eskakizunak, bai, edo hasikera baten, ikuste dut, Eibarren bildu ginean 93an eta orsesek egiten zituen, bai, alboka temperatuak tal, baina bostun temperatua dinot, ez mesedez, bostun zehatza, zebestela sufritzen ari gara denbora osoan. Bostun temperatua apurtxu bat laburra da. Eta ez da heltzen. Eta, desastre bat da. Gero egia da, afinatu behar duzula, 451 faro sostenidoa tikitisaren tremolarekin ondo egotiko. 450 ez dago ondo, 451 behar dugu. Bueno, pues ya está. Bueno, pues hori da gure lana. Lutierrekin egotea, lortzea, haiek behar duguna egitea, eta haiek ere, behitu zer egin duten, pun. Eta zer hau egin duzu, ekar bat. Eta horregatik nik dauket bilduma interesgarri bat. Juan Mari, ez dakizu luthier eta musikari izan zara aldi berean, ez? Beste gurean komentatzen zenidan, txuntxunaren ingurukoa komentatzen zenizkidan, ez dakizu horren inguruan, ez dakite, bi arloetan, ez? Jarduna duzunez, igual, osotasuna daukazu barneratuta guztiz, ez? Guk soinu tresnetan generalian Fernando Jalontabilok hor haitzen geha, ze behar dugu eta hortik abiatzen geha. Guk ze behar dugu. Eta horrela etorri dira, Xirola Ruboa, eta horrela etorri da Xirula
afinatua ez, baina gertuago. Zeta badaude hor akustikan Muka batzuk. alboka aipatu duzu, eta bosgarrena jardezakezu bere tokian, eta hirugarrena, eta seigarrena, baina gero egiten bali madezu bat irikita, beste irikita, teorian hau afinatua bali madago bestea ere, bai? Eta, keba, horrazten dira, goiko pisoietan harmonikoak borrokan, eta hoi ez dakizu nola demontre, osea, keba daude gauza batzuk, gainean albokan zailago xirulan baino. Xirulan zuzentzea ohituratu gera ja. Gauza horiek zuzentzen, baina gu horrela biatu gera, eta generalian egin deguna izan da, eredu hon bat, saiatu gera, eredu hon bat errepikatzen edo kopiatzen. Hortan, xirulan, hor bat genuen eredu bat Marcel Gaztelu, Otxaldetik eta asko uza ezitzaidan, eta berarekin lanean aitutakoa eta ikasitakoa zen Didier Keil, eta nik batzuk eos nituen, eta hori nahi nun, baina gero taldeak nahi nun gertuago afinaziotik, gertuago gotea, eta orduan hortan saiatu ginen, eta hortan ahitzen geha. Xirularen kasuan, Txuntxunaren kasuan, txuntxuna gutxi erabiltzen da, baina erabiltzen da. Zuberoan gero eta gehiago erabiltzen da azkeneko urtetan. Baina zuberoan gaur ez dezute ikusiko orain dela 100 urteko eredua zuberoan. Nei pena mateit, izango balitz hauek hobeak direla, eredu hauek hobeak direla haiek baino, baina ez, onak dire hauek eta onak ziren haiek. Baina Xotalek erabiltzen zuen txuntxuna, edo Lexardoatek erabiltzen zuen, hoiek izan dira azkeneko Leon eta hoiek izan dira zuberoan, ez? Hoiek erabiltzen dute, Santelmon daukazuten eredua, zuberotarra da, edo Baionan dauna, osea, orduan hori nahi, eta nik lortu nun, Pierre Rekaltek eintzian bat. Ja, 40 urte bat dira, bai, 40 urte ja pasa dira. Eta ez dago, eta dago vitrinan, soinuenean, eta nik jotzen dut horren kopia batekin. Hori kopiatu nahi genuen, zeta hotxa oso ona ematen zuen. Eta, karo, ez genuen desmontatu nahi. Orduan, bai, hor trampa egin genuen medikua radiologo bat laguna, eta medikua eskatu volante erraio zea joateko, eta joan nintzen Leonen alboka, Txilibrinen alboka, eta txuntxuna, Errekaltena. Eta sartu ginenan, eta soinuenean dauzkagu radiografia guztiak. Perfektu ikusten da barrutik nola dago montatua. Bai, esatena, nola... Eta txuntxunaren kasuan, hori gustatzen zitzaigun, eta hori lortu genuen. Gero, etorri zen, igual hobetu dezakegu. Eta, orduan pentsatu genuen, bai, hemen goiko zubila dago buruaren takoaren gainean, ala zegoen hori. Eta tapan jartzen balin badegu, vibrazioan eta irabaziko dugu. Gehiegi, barriz ere betokia. Osea, hola ibili gera txontxonarekin, eta gero bestea izan da, gaita odultzaina eta denak igualak izan behar dute, gero eta gehiago dago, ja, kasi ikusten duzu instrumentua, eta ja, zein blokekoa den, zein taldekoa den, eta inorkezun hartzen, Gipuzkoako eredu, nahi oso politia iruditzen zaite, Montxetik ateatzen ziren torneatu horiek. Besteek ez dute egiten, guk egiten dugu. Horrela igea, material horrekin,
Eta txalapartan ere, zarrek akazia erabiltzen zuten. Ez dakit honena izango den akazia makiletako, ez? Baina, norbaitek nahi badu, haiek bezalakoak, hauek dira. Eta gero, makiletan, iruditzen zitzaigun, Zuaznabartarren makilak oso neurri egokia zeukatela normalean jotzen dugun horretarako, ez horren beste bilandegikok, astuna, ondilak, horiek ere egin ditugu, batzuk saldu dira, baina eta gero baita ere, Erbetegi Etxeberrikok. Baina gehien saltzen dana da, Zuaznabar txikia, Zuaznabarren oinarrituta, baina goitik zati bat kenduta. Hori da gehien saltzen dana. Ze pasatzen da, hor goian dagoena, jotzen txalaparta, makila, ematen diozu golpea olari, eta asko entzuten da makila. Hombre, hori nahi dut, perfecto. Baina zu jotzen duzu, tan, eta entzuten da, tun, keik, hori, besteekin ez da gertatzen. Tum, eta entzute, jaro, vibratzen du asko, zea hola, eta horrela, eta albokarekin guretzat haitu, eta guretzat alboka izan da Hernanin, eskolan, beti jonaian dultzinero jotzen dutena, eta San Juanetan kalean jotzen dena, hortarako behar dezu, torariroreriraron, tarireroriraron, hoi behar dezu, sonido tresna bat jotzen dula, soletik solera, eo solen autentiko, edo do plagal, edo dons, baina soletik solera, edo soletik solera, hori behar dezu. Eta hortako behar dezu, fa naturala eta fa sostenido, baita. Eta hortan oinarritu ginen, baina ez du arrakasta hondirik izan. Jarraitzen dugu bestearekin, agian gero etorriko da. Baina egia da, alboka horrekin, sartzaitezke jotzea, txarangak ere jotzen duten gehienetan. Denboran nahiko aurrera goaz ja, eta ez dakit, norbaiteko lan galderarik edo badauka, hauxe da momentua botatzeko. Bide batez, apur bat azken gai bat neukan apur bat horre jarrita zala, ez dakit, etorkizuneko bideak edo, klasiko bat, ez? Ez dakit, zuek egindako bide guzti horren ostean, ikusten dituzuen aukera posibleak, ez? Edo urratzen ari diren, edo tanteatzen ari diren bide berriak, beste generazio batzuk. Nik hemendik ikusten ari naiz, nere burua oen dela 60 urte. Hor gazte horiek. Hori sentitzen, antzekoa, bai, gazte. Leonen moduan fedea daukazu, ez? Belaunaldi berrietan. Baina, gaina motiboa badaukagula, uste, hori pentsatzeko. Zer nolako sorkuntza albokaren errepertorioan, ere aipatu duzu. Gauza, dana behar da. Tresna bakarrik ez da, behar duzu bebai errepertorioa. Hori argi dago. Ni enaz horren zalea, jenteak hartzen du soleko edo horrekoa, eta ipinten du eskala maiorra, eta ja me suena todo gallego. Eta horrekin ezin dut. Ne ustez bilatu behar direz beste gauza, beste hildo batzuk. Nik aipatu dut, gure aldetik, zer eskatzen zidaten. Bakit. Hori izan, bera, gero nola, ez Gauza modalak eta beste modalitat, beste moduak, horregatik orain hasi gara sustak, oiartzuen egon da gero, nun daude zuen partiturak, egoago dire, eta orden sustak publikazio bat sortu dugu, newsletter bat, eta hor hasi gara horrekin, eta adibide bat, Xabi Baiari adierazteko, gure zein nota horiek, ez dire eskala bat, hor badago zain bat eskala, eta bata da, si frigiarra. Eta,
hortik bilatu behar direz, gauzak ere bai. Hombre, ez zara joango kale jira oso batean, holango gauza rarrak joten bakarrik, ez? Hori eta elaldiano tiro, bueno, bale, baina denetaik. Bai, nik uste, zentzu hortan, ni alboka ikaslea ere ba naiz, eta soinuen, hoi hartzunen txalaparta irakasle. Baditut ikasle oso gazteak, datoztena egindartxu, eta alboka taldean, Teresan ikasleak gara, baina repertorio propioekin egiten ditugu, badegu Mikelek komposatzen dituen piezak, eta horren kale buelta egiten dugunean, da repertorio propioa. Gu bakarriak eura, guain goz, edatuko dira, ez da orduan, nizentzu hortan oso optimista naiz, hori dutzen zait, oso sasuntxu da, hola. Galderaren bat, norbait animatzen da. Parkatu, mesedez, mikroa hartu dezakezu, streamingez jarraitzen dagoen jendeak ulertzeko? Bai, nik ikasleak neskak mutila baino gehiago ditut, bai, txalapartamenta, bai. Badagoz. Mundu bat nahiko maskulino, eta hori erakusketa eta programa... Musika gaur ez, musika albokariak, nik uste, gehienak ez badira, eta txalapartan ere. Goz antzeko, bai, alboka taldean da, bai, txalaparta, bai. Koizeko artisauen aldean esan guren eban gehiago, hori erakusketan eta guztiak gizonezkoak, eta horbe, igual, aldaketa bat egoteak be igual, ate berria zabaldu lehik ez, eta gauzak egiteko beste moduak eta bat. Besterik? Nik uste dut gaurko gaitik egin dugula saio polita. Eskerrik asko Iruroi benetan, plazer bat, zuekin tartea konpartizitu izatea, eta espero dut gustora egon izana. Eta animatu atzokoak aurren baitan egongo diren beste erakustaldiak eta kontzertuak eta bar, horrei adi egotera. Eskerrik asko.